Karmele Ayerbe euskaltzalea hilda gaixotasun baten ondorioz. Ezker Abertzaleko kide historikoa zen, bitan atzilotua eta torturalatzak pairatutakoa ingurukoek esan dutenez. 1951 urtean jaio zen Ayerbe Ataunen Gipuzkoan. Gaztetatik murgeldu zen euskaren aldeko mugimenduetan eta oro har politikagintzan. Herri Batasuneko militantea izan zen eta lehen aldiz 1955 urtean atzilotu zuten. Herri Batasuneko Mahai Nazionaleko kide izendatu zuten 1988an. Segurako operazioan atzilotu zuten bigarren aldiz. Sare sozialetan gainera oihartzun handia izan du bere heriotzak, guztiek bere konpromisoa nabarmendu dute. Arratsaldeon guztioi, Karmele Ayerbe euskaltzalea zendu da gaixotasun batek jota. Eta eguneko lerroburuei jarraiki Inigo Gutierrez presoari gradua aldatu diote. Eta espetxera itzuliko da, epaileak esan du ez diela biktimei barkamena modu argian eskatu. Izadi aurraren aita da Gutierrez, ezin izango du haren ardura eduki, eta erabaki horrek Gutierrezen zein izadiren eskubideak urratzen dituela iritzita, Sarek mobilizazioa deitu du otsailaren 18irako Algortan. Izadi gurasoekin etxera plataforma gainera saminduta, kezkatuta eta haserre dago. Erabaki ulergaitza dela baieztatu du Itxaso Torregrosa plataformako kideak Naiz irratian. Legeak eskatzen dituen ustezko guztiak betetzen dituela, esperantza genukan mantenduko zutela. Eta esan bezala guari ginen esaten etzela nahikoa, eta ez genuen espero eta ere gutxiago ingoiz. 3 aste besterik ez dagoen kalean, eta preso handia izan dute berriro espetxeratzeko. Bestalde, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege berrirako oinarren inguruan, orain astebete akordioak oso gertu ziruditen, baina orain alderdi sozialistak argi utzi du desadostasun sakonak dituela EAJarekin. Eneko Andueza sozialisten idazkari nagusiak ziurtatu du ez dagoela EAJaren eta PSren arteko akordiorik. Guk ez dugu, edo behintzat, idazkari nagusi honek ez dago inungo momentuan alakorik esan. Gai salatuta PPren zuzendaritzak bilera izango du gaur Gaztela Leongo hauteskundetan. Emaitzak aztertzeko, blokea arriskua gero eta handiagoa da Gaztela Leonen. Garaipen sazio gozoa lortu du Alfonso Fernández Mañueko popularrak Gaztela eta Leongo hauteskundetan. 31 eserleku lortuta nekez gobernatuko du bakarrik eta ziurrenik akordioak hartu beharko ditu horretarako. Hala, Mañueko presidentegaiaren esanetan, alderdi guztiekin hitz egingo du marra gorririk jarri gabe. Hau da, ez du aztertzen bosekin gobernatzea. Igandeko emaitzek tentzioa areagotu dute alderdi nagusien baitan. Izan ere, Gaztela Leongo emaitzek ondorioak izan ditzakete beste erkidegoetan eta Espainiako estatuan. Eta ondorioak jadanik nabariak dira, abstentzioaren garaipena izan da Trebinun. Lerroburuekin bukatzeko nazioarteari dagokionez, Errusiak iragarri du Ukrainako mugan zabaldutako tropen zati bat erretiratuko duela, inguru horretan egiten ari ziren maniobrak bukatu dituztelako. Azken hilabeteotan bi herrialdeen horien artean sortutako tentsioaz jabetuta hartu du erabakia Errusiak. Izan ere, nazioartean balizko inbazio baten gaineko susmoak zabaldu dira. Ordutik, Amerikako Estatu Batuetako inteligentzia zerbitzuen arabera, Errusiako armadak asteazken honetan inbadituko zuen Ukraina. Ukrainiak ez ezik, Frantziak eta Erresuma Batuak ere eman dute sinesgarritasuna teoria horri. Errusiak baina ukatu egin du halakorik egiteko asmorik duenik, eta inguru horretan ekintza militarra zabaltzea leporatu dio NATOri. Olaf Scholz kantzierra eta Vladimir Putin Errusiako presidentea gaur bildu dira Moskun, Ukrainian gerra saihesteko ahalegin diplomatiko berri batean. Astearteko kontuak horrela berri lazgarria jaso dugu gaur goizean. Karmele Ayerbe euskaltzalea hilda
gaztetik murgildu zen euskararen aldeko mugimenduetan eta oroar politikagintzan. Herri Batasuneko militantea izan zen eta lehen aldiz 1985 urtean atxilotu zuten. Herri Batasuneko Mahai Nazionaleko kide izendatu zuten 1985ean eta segurako operazioan atxilotu zuten 2. aldiz. Atxilotua izan zenean gainera tortura latzak pairatu zituen ingurukoek esan dutenez. Lili bat hartu eta ozto erantzi etarek zu ere amets etarek zu ere erantzi eta ozto hartu lili bat eta ozto hartu lili bat etarek zu ere amets. Normaltasuna itzuli da Nafarroara. COVID-19 aurre egiteko neurri murritzaile guztiak gauerdian bertan bera geratu dira. Azken asteotan pandemiak izan duen bilakera positiboaren ondorioz iritsi da neurria. Bestalde Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan neurri guztiak desagertu dira. Hori bai, erkidegoetan, barrualdeetan maskara erabiltzea eta kirol ekitaldietan edukiera mugatzea bakarrik dira bete beharreko neurriak. Bestalde, iparraldean Frantziako Osasun Ministerioak ostiralean iragarri zuenez, otsailaren 28tik aurrera, txertaketa ziurtagiria aurkeztu behar den leku itxietan, ez dara maskara eramatea derrigorrezkoa izango, garraio bietan izan ezik. Gasteizeragoaz bertan dugu Esti Lanao lankidea, gaur bai ia murrizketa guztiak erkidegoetan kendu dituzten eguna da, ez da, Esti? Bai, hala da, Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, astelenean desagertu dira neurri gehienak, soilik barrualdean maskara erabiltzea eta kirol ekitaldietan edukierak mugatzea izango dira bete beharreko neurriak, hortaz ostalaritzak ez du goizeko ordu batean itxi beharko, eta ez da edukiera mugarik izango ekitaldi kulturaletan eta sozialetan ere. Nafarroaren kasuan gaur bertan geratu dira bertan bera murrizketa guztiak, ostalaritzak eta gaueko aisialdiak ohiko baldintzak eta ordutagiak berreskuratu dituzte, eta COVID ziurtagiria aurkeztea ez da beharrezkoa izango. Jakina denez, kalean maskara erabiltzea ez da derrigorrezkoa aurreko astetik, ez da eskoletako jolastokietan ere, eta hainbat tokitara sartzeko beharrezkoa zen COVID ziurtagiria ere bertan bera geratu zen otsailaren hasieran. Zentzu horretan, itxaropentsu agertu da Gotzone Sagardui osasun sailburua, eta susperraldi baten aurrean gaudela aitortu du. Pandemia honetan ikasi dugu hori, inoiz ezin dezakegula esan bihar zer gertatuko dan, eta orain arte ere bizi izan ditugu horrelako momentua, baina ni bai esango nuke susperraldi baten aurrean gaudela. Bai esango nuke hori, itxaropenaz begiratzen dut etorkizuna. Nafarroan ere aste honetan geratuko dira bertan behera murrizketa guztiak. Hori bai, toki publikoen barrualdeetan maskara jantzea derrigorrezkoa izango da foru erkidegoan ere, estatu mailako neurria baita. Iparraldeari dagokionez, otsailaren 28tik barrualdeetan ez da beharrezkoa izango musukoa jantzea, bertara sartzeko txertaketa ziurtagiria eskatu bada. Bestalde, lerreburuetan aipatu dugu igandeko Gaztela Leongo emaitzek ondorioak izan ditzaketela beste erkidegoetan eta Espainiako estatuan. Bloke arriskua gero eta handiagoa da Gaztela Leonen. Garaipen sasigozoa lortu du Alfonso Fernández Popularrak Gaztela Leongo hauteskundeetan 31 ezerleku lortuta nekez gobernatuko du bakarrik eta ziurrenik akordioak beharko ditu horretarako. Ondorioak jadanik nabariak dira, abstentzioaren garaipena izan da Trebinun, Gaztela eta Leongo hauteskundeen harira. Zer gehiago dakigu, Esti? Otsailaren 13an igandearekin izan dira Gaztela eta Leongo hauteskundeak, emaitza orokorretan PPk irabazi du, baina ultraeskuinaren babesa beharko du.
Oso bestelakoak izan dira emaitzak Trebiñun, izan ere abstentzio historikoa utzi dute enklabeko bi udalerrietan, hau da Trebiñuko konderrian eta Argantzonen, eta gainera Trebiñuk Araban integratzeko prozesua bizi-berritzeko abiatutako egitasmoarekin kointziditu dute hauteskunde hauek, eta agerian geratu da Trebiñarrek hauteskundeekiko duten interes falta. Hauteskunde autonomikoak udal hauteskundeetatik bereizita ospatu diren lehenaldian, Trebiñuko konderriko herritarren 74,11%ak ez du bozkatu, eta Argantzonen abstentzioa 49,49%koa izan da. Hautetsontzietara deituta zeuden 1508 pertsonetatik, soilik 548 parte hartu dute. EAJak eta Bilduk gobernatutako bi udalerri horietan PSOE izan da irabazle, baina oso parte hartze baxuarekin. Izan ere, herritarren 40% baino gutxiago joan da bozkatzera. PP izan da bigarren alderdi bozkatuena eta Podemosek beherakada nabarmena izan du. Haren atzean, Vox, Espainia Baziada, Ciudadanos eta beste hautagaitza txikiak geratu dira. Eta beste gai batzuei helduz, Arabako metalaren sektorea kalera irtengo da datorren larunbatean. Zehazki lan hitzarmena blokeo egoera jendaurrean ikusgarri egin eta patronaren jarrera salatzeko konta iguzu esti. Bai, hala da, Arabako metalaren sektorearen hitzarmen duina lortzeko mobilizazio ziklo berri bati ekin diote eta otsailaren 19an manifestazioa egingo dute 5:00 Gasteizko Bilbo plazatik. Parte hartzeko dei egin diete sektoreko langile guztiei eta baita herritarrei oro har. Izan ere, 3 urte baino gehiago igaro dira Arabako metaleko lan hitzarmena berritzeko negoziazioetan hasi zirenetik, eta blokeo egoera hori salatzeko eta jendaurrean ikusgarri egiteko protesta deitu dute sindikatuek eta baita patronaren jarrera salatzeko. Abenduan jakitera eman zuten ELA-LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek dinamika bateratua sortu zutela hitzarmenaren negoziazio bidea elkarrekin egiteko. Era berean, SEA patronalari eskaera zehatzak helarazi zizkioten, besteak beste, soldata KPI-aren arabera eguneratzea, behin-behinekotasuna murriztea, lanaldia jaistea eta lan osasuna bermatzeko neurriak hartzea. Eskaera egin zutenetik, astelehenean elkartu dira sindikatuak SEA patronalarekin aurreneko aldiz, baina ELA sindikatuak salatu duenez, patronalaren erantzunean ez dago eskatutako erreibindikaziorik, eta beraz erantzuna pobrea eta sektorearen beharrei erantzuten ez diena dela adierazi du. Gauzak horrela, sindikatuak azpimarratu du mobilizazioa eta greba direla SEAk bere posizioa alda dezan erabakarra, eta horregatik eskatu diete sektoreko langilei eta herritar orori mobilizazioarekin bat egiteko. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak Playa Handiko Parke Ekologikoko San Lorenzo Urmeala handitzeko obren lizitazioa egin du. 4,6 milioi euroko aurrekontuarekin eta horretarako marea arteko eremuei lotutako paradura ekosistemak berreskuratu nahi dira eta espazioaren erresilientzia areagotu, klima aldaketaren inpaktuen aurrean. Udane Arbeo. Playa Handiko Parke Ekologikoa lurraldeko naturagune garrantzitsuenetako bada. Gipuzkoako hegaztientzako babes bereziko eremu bakarra denez, puntu berezia da hegaztien migrazio prozesuetan. Kontutan izan behar dugu, Europa mailan dugun gune berezietako bat dela hemen dagoena, hegaztien zonalde berezia dugula eta benetan horrei kasu egin behar digula. Hori ala San Lorenzo Urmaela handitzeko proiektua eta Txingudiko badiaren inguruko naturguneen konektibitatea hobetuko duen proiektua lizitatuko dela iragarri du Arantxa Tapia ingurumen sailburuak. Dagoeneko, espropiazio guztiak egina daude, proiektua bera prest dago eta lizitazioera eramateko moduan. 4,6 milioi euroko aurrekontua izango du proiektuak eta 14 hilabeteko epea egikaritzeko. Jarduera eremua Txingudiko paduretan dago, Playa Handiko Parke Ekologikoaren hego-mendebaldean, Irun eta Hondarribia udalerrien artean, eta aurreikuspenen arabera obrak uda honetan hasiko dira.
Aurkeztutako jarduketa ekologia, ingurumen eta paisaia balio handia duen espazio baten garatuko da, eta zabalkuntza proiektu hau egin nahi da. Nolabait indartu egin behar dugulako, indar berritu egin behar dugulako gunea, eta kontserbazio ikuspegitikan hobekuntza sartu nahi dugulako. Erresidentzia areagotu eta noski, ematen baldin badira aldaketa klimatikoak eta horren ondorioen aurrean baita ere prest eduki dezagun gune hau. Aintzira handitzeaz gain Mendeuleko eta Pierrelotiko oinezkoen ibilbideak lotu nahi dituzte Playa Handiko atzealdetik. Beraz, naturaren ikuspegitikan egiten dugun obra garrantzitsu hau, gero bihurtzen da baita ere biztanleentzako prest dagoen zerbait. Tapiaren esanetan eremu hori Pierreloti pasalekutik Irunera lotuko da, eta Hendaiara berriz Santiagoko zubiaren bidez. Era horretara 3 herrien arteko lotura osatuta geratuko da. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzak gazteak arrantzara erakartzeko bekak eskaini ditu. Tapia sailburuaren esanetan, arrantza sektorea kalitatezko enplegua sortzeko gaitasuna du. Eta profesionalak bilatzen ditu dagoen belaunaldi arrakalaren aurrean. Hori hala, Jaurlaritzak 130.000 euro bideratuko ditu prestakuntza bekarako. Udane Arbeo. Arrantza sektorean dagoen belaunaldi arrakalaren aurrean, Eusko Jaurlaritza profesional bila dabil. Ildo horretan nautika eta arrantzako eskoletako ikasleen interesa piztu nahi dute gaur egun kalitateko lan aukerak eskaintzen dituen sektoran sar daitezen. Gazteok ere horren parte zaretelako eta horren parte nahi zaituztegulako. Arantxa Tapia ekonomiaren garapen sailburuak kezka agertu du sektore honen etorkizunari begira. Jarraipen sendoa eman nahi baldin badiogu sektoreani, benetan pentsatu behar dugu etorkizunean zer egin behar dugun. Ezin dugu egun batetik bestea ekintzak eginez jarraitu. Ondo planifikatu behar dugu eta horretarako guztion lana behar dugu. Horiek hala gazteak sektore horretan hastea bermatzeko beharrezko palanka prestakuntza dela nabarmendu du. Batik bat baxurako ontzidian eta freskorako alturakoan. Testuinguru honetan Eusko Jaurlaritzako arrantza eta akuikultura zuzendaritzak gazteak arrantza sektorean sartza sustatzeko laguntza programen berri eman du, bekak eta itsasoratu programa. Prestakuntza beken bidez urtean 130.000 euro bideratuko dira ostatu joan etorri mantenu eta ikasmaterialerako. 2016-2017 ikasturteaz geroztik 530 ikasle jaso dituzte beka horiek. Itsasoratu programaren bidez, nautika eta arrantza zikloetako ikasleek prestakuntza egonaldiak egin ditzakete ontzietan. 2016an abiarazi zenetik, 100 ikasle inguru izan dira laguntza horien onuradun. Aurtengo aurrekontu zuzkidura 100.000 eurokoa da. Gainera prestakuntza duala txertatu da arrantza sektorean, eta horri esker bateragarri izan daitezke ikastetxeko prestakuntza eta enpresakoa. Baita gaitasuna aitortzeko dispositiboa ere, patroien erretiroaren eta belaunaldi berrien etorreraren arteko fasea itsasoan esperientzia bai, baina titulaziorik ez duten langileekin egiteko. Itsasontziak arrantzatu ezinik gera ez daitezen. Gainera, guretik sortuak proiektuak 2021ko urtarriletik izan duen bilakaera luzea da. Lehenik eta behin artistentzako beka deialdia atera zuen. Ondoren, 73 artisten artetik 26 izen izan ziren hautatuak eta azkenik artista horietako bakoitzak proiektu bat garatu du esleitu zaion udalerrian. Ikus ditzagun jarraian zetasun gehiago Udane Arbeo. Geuretik sortuak udalbiltzak sortutako kultura proiektu bada. Euskal kultura eta euskal sortzaileak sustatzeko helburuarekin abiatu zen euskal kulturaren egoera larria zela ikusita eta are gehiago COVID-19ak eragindako une honetan. Proiektu honetan 3 modalidade, 3 atal nolabait lantzen dira, bata da literatura, bestea da antzerkia eta bestea da zinemagintza, film laburrak egitearena. Hasieran artistentzako beka deialdia atera zuten. Bertan izena eman zuten 73 artisten artetik 26 izen izan dira hautatuak. Horietako bat Maitane Perez sortzailea da. Nik proiektu bat aurkeztu nuen bertan eta aukeratua izan zen. Orduan aukeratua izate horrek suposatzen zuen 3 asteko egonaldia egitea haiek egokitutako herri batetan. Eta bertan aurkitutakoarekin edo bertan, horrekin artelan bat edo sorkuntza prozesu bat garatzea.
Perezen kasuan literaturan hautatua izan da. Nire helburua eleberri labur bat idaztea izan da. Eta egokitutako herria 12 bilabona izan da, orduan bertan egon nintzen 3 astez bizitzen, sakon gainera, eta jasotako gauza guzti horiekin eleberri labur bat idatzi dut, leku bat omen zuen izena duena. Eta parte hartzen duten beste hainbat herrietan, beste hainbeste herrietan, 26 herrietan landu eta sortu dira gaur hemen aurkeztu ditugun proiektu guzti hauek edo sorkuntza lan guzti hauek. Egonaldi horien ondoren 5 antzerki lan, beste 5 film labur eta 2 liburutan bildu diren 16 literatura pieza sortu dira orotara. Maitane Perez oso eskertuta agertu da proiektu honek eman dion aukeraz. Oso pozik, noski. Niretzat iruditzen zait sekulako aukera dela, ze askotan, sorkuntza lanetan eta askotan sorkuntzari ematen diogun denbora oso laburra izaten da, askotan beti emaitzara goaz oso azkar, ni antzerkilaria naiz eta antzerkian ere beti gertan zaigu, epeak dauzkagula, eta sorkuntza prozesuari horrelako garrantzia ematen dion proiektu bat oso eskertzekoa da. Gainera, euskaraz sorkuntza zerotik egin ahal izateko aukera eta horretarako inguruak babestea, laguntzea, bultzatzea oso baliagarria eta oso berezia izan da niretzat, eta ni oso eskertuta nago. Eta orain, behin sorkuntza lan hauek eginda, horrietako egindako egonaldietan, orain hasiko da edo hasita dago jadanik, hauen erakustaldia eta ikusteko aukera. Herriz-herri izango da sormen lan guzti hauek parte hartu duten udalerri horietatik igaroz, eta beraz orain lan horien emaitza ikusteko garaia iritsi da. Lerroburuetan aipatu dugu duela astebete Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege berriaren oinarriak zehazteko akordioak gertu zirudien, baina orain Alderdi Sozialistak ukatu egin du adostasuna dagoela PSE eta EAJaren artean. Hala, indar politikoek hezkuntza legearen zirriborroari alegazioak aurkeztu ahal izateko epea luzatzea eskatu du Eneko Andueza sozialisten idazkari nagusiak. Gure aldetik ez dago inongo arazorik, batzordea atzeratzia alden heinean gai hau behar da moduan egiteko. Elkarrekin Podemosiuk ere ekarpenak egiteko taldeak dituzten 10 eguneko epea luzatzea eskatu zuen asteartean. Eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa izan dugu Iñaki Martínez Elkarrekin Podemoseko taiko kidea, eta nabarmendu du itun berriak segregazioari aurre egin beharko liokela eta hezkuntza publikoa ardatz izan behar duela. Lehentasunak argi aurkeztu genituen urtarrilean, aurkeztu genuen 80 neurriko dokumentu bat, eta lehendabiziz guretzat hezkuntza arloan eta gure gizartean dagoen arazo larrieneari heldu behar diegu, eta intzuzen hori da eskola segregazioa eta gero gizartean ematen den segregazioa, eta horrexegatik eskatzen dugu itun honek hasi behar duela segregazioen kontrako itun irmo batekin, eta gure bigarren lehentasuna euskal eskola publikoa, euskal hezkuntza sistemaren ardatza izan behar dela, eta horretarako neurri konkretuak behar dira. Orain daukagun hezkuntza sistema, anomalia bat da Europar Batasun maila, eta gure proposamena lerro nagusietan esaten duena da Europar Batasunarekin konparatuta handitu behar dela euskal hezkuntza sistema publikoa. Gai salatuta Iñigo Gutierrez espetxera bidaliko dute berriro. 3. gradua onartu eta 3 aste eskazera. Gutierrez euskal presoa Aranjuezetik leku aldatu zuten Zabaiako espetxera eta kartzelatik ateratzen utzi zioten 3. gradua emanda, baina gutxi iraundu horrek. Etxerat elkarteak jakinarazi duenez, Espainiako Auzitegi Nazionalak atzera bota du hari emandako 3. gradua eta espetxera itzuli beharko du ostera ere. Gutierrez presoari gradu aldatu diote eta espetxera itzuliko da. Epaileak esan du ez diela biktimei barkamena modu argian eskatu. Izadi aurraren aita da Gutierrez, ezin izango du aurraren ardura eduki.
Eta erabaki horrek Gutierrezen zein Izadiren eskubideak urratzen dituela iritzita Zarek mobilizazioa deitu du otsailaren 18 algortan, arratsaldeko 8etan. Naiz irratian Izadi gurasoekin etxera plataformako Itsaso Torregrosak salatu du onartezina dela Izadiri eragiteen ari diren sufrimendua. Inondik inora, guk bagenekien fiskaltzak rekurritua zeukan atera zen egunetik, badakigu olakoetan nola jokatzen duten, eta amorru gozea duten, baina olakoetan prozesuak kruzatzen dira normalean, iruia betelau, ordan, esperantza genukan behintzat, Izadik adaptazio hori egin izatea, eta gero esperantza genuen ere ikusita, aipatu duzuen bezala ez, Inigo dagoela kondenaren azken txampan, aspaldi beharko lukela azke, gainera umearen hori ez, tutoretza izan da, umeak aita behar duela, legeak eskatzituen ustezko guztiak betetzen dituela, esperantza genukan mantenduko zutela. Eta esan bezala guari ginen esaten etzela nahikoa, eta ez genuen espero eta ere gutxiago ingoiz. 3 aste besterik ez dagoen kalean, eta presa handia izan dute berriro espetxeratzeko. Eta kulturaren alorrean musika jaialdiaren 21. edizioa martxoaren 4, 5 eta 6 ospatuko da. Eta naturan inspiratutako musika izango du gaia. Bilboko udalak antolatzen duen zikloak musika klasikoaren zabalkundean eragitea da. Eta aurten aurreko aldiz Arriaga antzokian emango du irekiera kontzertua. Iker Aginaga. Natura izango da musika jaialdiaren 2022ko edizioaren gaia. Bilboko udalak antolatuta, 21. edizioa ospatuko du aurten musika klasikoaren zikloak Bilbon, martxoaren lehen asteburuan, 4tik 6 bitartean alegia. Berpizkundetik gaur egunera arteko naturarekin lotura duten obrak erakutsiko ditu programak. Orotara, 1300 musikari inguru hartuko duelarik parte. Aurtengo edizioa ez da estatu bat, ez da gune bat, ez da lurralde bat, baizik eta natura. Eta uste dugu gai honekin muga berri batzuk zabaltzen ditugula. Bilboko udaleko Arabiar Aretoan egin dute aurkezpena Gonzalo Olabarria Kultura eta Gobernantza Saileko zinegotziak eta Juan Maria Burto alkateak. Eta ekitaldian, gaia azarago, berritasun gehiago ere izango direla azaldu dute. Hain zuzen, Arriaga antzokiaren egoitza da nagusietako bat. 21 urteko bidean aurreneko Arriagak hartuko du jaialdiaren ikuskizun bat, irekierakoa hain zuzen. Martxoaren 4 izango da, arratsaldeko 7etan. Haydinen kreazioa emango da bertan hasierako kontzertu moduan, Robert Howardek zuzenduta eta Bilboko Koral Elkartearekin eta Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin batera. Hortik, Bilboko erdiguneko zein auzoetako hainbat espaziotara zabalduko da jaialdia. Halaber, auzoetara ere iritziko da. Musika proposamen dezentralizatu eta ibiltari batekin. Uriko plaza eta kaleetan auzotarren harrigarri. Musika klasikoaren zaleekin batera publiko orori zabaldu nahi izan dio udalak ekitaraua, eta hain zuzen horretarako familientzako emanaldia eskainiko du jaialdiak. Amalurra musika tantzerki ikuskizunarekin, Compañía del Príncipe Toti Laurena. Hoi bezala, maratoi formatu hartuko du zikloak, martxoaren 5 eta 6 goizeko 11 gaueko 9 arte, 70 emanaldi eskainiz espazioan hitzetan. Vivaldiren 4 urtaroak, Richard Straussen Alpetar Sinfonia eta Beethovenen Pastorala ez dira errepertorioan faltako. Astearteko kontuak horrela iritzi gara albistegiaren amairara. Streetwise iluntasunaren IESean Iruñako taldearen egia ala gezurra abestiarekin utziko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik, horiek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian. Ondo izan eta bihar arte.